Badatoz Gabonak eta Gabonekin batera, baita jaiegunak ere iaz 900 milioitik gora bidai egin ziren eta urten kopuru hori gainditu egingo dela. Esaten dute 3 eta 5 egun tarteko bidaiak dira egiten direnak bataz beste, urte amaieran eta urte hasieran eta Europan barrena Alemania da gehien bisitatzen dugun lekua. Hemen Debagoienean arrasaten baina, zein ohitura daukagu etxean geldituko gara Gabonetako jaiegunetan, kanpora joango gara eta kanpora joateko aukera edukiz gero nora joango ginateke, horixe da galdetu duguna. Gu betik etxian, familixakin, eta segatik baina, bizi guztien inoiko gulako gara, guztata jako, eta familia guztiakin, posik, oso posik. Aitita dauen bitartean etxian pasatzen dugu. Bai, normalian arrasaten hemen. Urten etxealdetik egongo gara, hirualdetik eta ez gabiltzo bera, Semiare unibertsitatean hasiko da urtoren urtien, eta urten etxealdetik. Normalien arrasaten, eta ondo etxian gainera, nire loban etxian. Baina, zerbaitik, holan suertau dalako da, hori nahi dugu galakako. Casa con los hijos. Etxean, semeekin eta Iobekin Aretxabaletan. Guk etxien, eta tranquilamente, sin grandes historias, porque Gabona ja guztetan. Ez, ja gu gaineran eguan guztetan jaku ja etxian egotia, eta, gero ularro bizan, baina Gabonetan, bilobakin eta disfrutetan Gabonak, eta oso ondo, bai. Kanpora joatenaz ni nahi dudanian, baina oine, jai honetan ez. Bakoitza gure dauen egin dezala. Kanpora gure badau, perfecto. Jendearen ohituerak aldatzen doaz, eta egungo ohituera oso zabaldua da, kanpora jutia eta etxekoak gero eta gehiago aldu du. Astebete edo egin ohi dugu kanpoan, urrutira gabe. Ezer, aurten etxean oso ondo egoten da eta. Datorren urtean jainkoak esango du. Holan pentsau gabe, Kanaria zera, ez dakit, baina, holako, denpora honen gana, jango nintzen, bai. Inoiz ez dut pentsau, printzipioz betek etxian, betek familia artean, eta numaitera... Aukeria izan da, igual, Nueva Yorkera, a lo grande, ez dakit. Bai, adibidez, bai. Edo, beste leku emateko berotxua bero peskatxo bat indeixeren, ez dakit. Printzipioz hemen geratzen gara, bai. Arrasaten. Pirineo inguruan, edo, badaukago ohituera. Toki baten ez da lazele horretan. Etxatzu Gabona guztetan. Zeatik? Betik norbait falta da, eta ez ezkitolan holan bereziki gustatzen. Igual iparraldera, ez da beten jat. Kanariar uhartetara joango ginatekela uste dut, eguraldi ona egiten du eta Gabon zahar gaua pasatzera. Pixka bat aldatzeagatik.